aldaketa ikaragarria izan da gure eguneroko bizitzan, norberarenean eta baita gizarte mailan. Eta zer esanik ez edabideetan, hain zuzen neurri handi batean informazioaren, kulturaren, edukien zabalkundera nolabait aplikatu dian teknologiak izan direlako, ez. Aldatu dena da eduki sortzailea eta edukiaren jasotzailearen arteko harremana. Hor estutu egin da, distantziarik ja ez dago, elkar eragiketa handitu da, etengabe, eta hor nolabait ere esan daiteke irakurlea edo erabiltzailea aldundu egin dala eta nolabaiteko askoz jabeagoa eta exigenteagoa dan egoera honetan. Eman digu aukera gehiago jolasteko tonuekin, idazkerekin, formatuekin, uste dut hortan ere ekarri duela zabaniko handi bat, eta pixkat ekarri duena izan du da, kazetariei gai batzuetan sakontzeko aukera. Jende berria sartzen ari dela, ez da derrigorrez konsumo ohitura aldaketa bada, baina baita ere jende gazte asko sartzen diren gaztea behintzat internetea di joaztera zuzenean eta sarera, ez da? Teknologia abiatura hondian aldatzen nahi da. Eta merkatuan lehian honi balen badugu, berrikuntza egitea, berrikuntzaren karreran lasterketan sartzea ezinbesteko daukagu. Eta berrikuntza diogunean, berrikuntza da bai produktetan, bai zerbitzuetan eta baita prozesuetan ere. Karo, berrikuntzeko lasterketa horrek inbertsio hondiak egitea suposatzen du. Klaro, ezin dena da hemen lo geratu. Pentsatzen dut gure buruak bihurtu beharko zela telefonuetarako zer eta zelan egin pentsatzen. Aplikazioak dira modu bat, gainera aplikazioak negozio ereduei begiratutako modu bat izan lehike bebai, baina hemen badago balantza hori, ezta. Internet aurrera doian enean, negozio eredua ez doia maia igualean. Eta erronka hori mundiala da, ez da Euskal Komunikabideona bakarrik, eta burruka hori inbiako.